Bueno, bideo honetan ikusiko dugu. Kosinoren teoremaren formulak nondik urteten diren. Edo egiaztatuko dugu formula hau, egingo dugu lehenengo formularekin bakarrik, hau egia dela. Vale? Horretarako marrazten dugu triangelua, gogoratu angelua eta bere aurreko aldea izen berdinakoak izan behar direla, eta sortuko dugu altuera, triangelu zuzenak eukitzeko, bi triangelu zuzen eukitzeko. B aldea zatitzen da, x zati hau da, lehenengo trianguloren katetoa x, eta bigarren trianguloa da beken x. Eta engo duguna izango da, xaren balioa a eta zerekin kalkulatu. Hau da, jakin da, angelu honen kosinua dala x zati c, x bakandu. Eta x berdin c kosinua. Orduan daukaguz, bi triangelu, hemen c kosinu a, eta hemen beken c kosinua. Vale? Bueno, orain zengo dugu, triangelu bi horietan Pitagoras aplikatu. Hau da, hipotenusa berbi, berdin kateto berbi, kateto berbi. Hasiko gara honeaz, eta daukagu. Akarratu dala, h-karratu gehi beken x berbi. Beken x, x izan da c kosinua, bada, akarratu berdin, h-karratu gehi beken c kosinua berbi. Vale? Orduan, garatzen badugu, bidekora berezi hau, geratzen da. Akarratu berdin, h-karratu gehi, lehenengo berbi, gehi, bigarrena berbi, hau da, c berbi kosinu karratua, ken bi aldiz b bider c kosinua. Vale? Bueno, orain dugu gauza bera, beste triangeluan. Eta kasunetan, daukagu, c berbi, izango dala, h berbi gehi x berbi. X denez c kosinua, h berbi gehi c berbi bider kosinu berbia. Vale? Bueno, eta orain izango dugu, bi hauen arteko kenketa. A karratu, ken C karratu kalkulatu. Zertarako? Ikusiko duzu. H guztiak eta sobratzen dana desagertarazteko. Ikusiko duzu. A karratu, ken C karratu izango da. H karratu gehi B karratu gehi C berbi kosinu berbi A ken bi B kosinu A, hau dana, ken H karratu gehi C karratu kosinu karratua. Hemen dako. Zer gertatzen da? H karratu eta ken H karratu desagertuko dira. Vale? Gero, kosinu karratu A bider C karratu, ken C karratu kosinu berbi A, hemen ere hori desagertzen dira. Eta zer gertatzen zaigu? A karratu, ken C karratu berdin. B karratu, ken bi BC kosinua. C karratu ona ekarrita, geratzen zaigu justu nahi genuen formula. Beste biak, antzeko metodoa erabiliz, ataratzen dira.